Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara? Haze uraldia Maialen gaur, Benetan zoragarria. Baldakizue gaur eguerdian izan dela itsasbera, eta itsasgora arratsaldeko 6:27 izango da gaur marea urdin-urdina. Arratsaldeon guztioi, bizipozako marea urdina elkartekoak datoz autismoa eta aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren aldeko saioa izango da gaurkoa. Eta hedabideek inklusioaren alde asko egin dezaketelako Kanal Dude telebistako aurkezlea izango da gaur hemen gurekin. Arrizalda magazinean kultura eta gai sozialak ere nagusi izaten dira, eta gurekin aurkezlea, biba Josu Guillen. Biba! Egun saio! Egia! Gonbidatu baituzte eta gonbidatu ditugu. Ba, eta zure bertan izango zara Arrizaldan, ezta? Eta bertsoa, Xabi, hasiko gara? Bai, hasi zu, Maialen, bai. Xabi, nola moldatzen zara zu igeri? Ikasi nahi baduzu begiratu neri. Uretara jauzita etzara ageri. Hitz egiten baitiet arrain guztieri. Ezagutzen alduzu marea urdina. Denera iristen daien zipristina. Haiekin igerian hasiko bagina. Mundua elitzake izango berdina. Eta zuega bere bibazuek elitzateke berdina izango orain hasi eta eguraldira arte bibagu eta bibazue! Marea urdinaren bizipoza, elkarte berri baten bizipoza ezagutuko dugu. Marea urdinak autismoa eta aniztasun funtzionala duten lagunen inklusioaren alde egiten du lan, eta gaur abestia ezagutuko dugu. Nekaneren semeak Luken du izena eta autismoa du. Marea urdina elkarteko kideak dira denak. Badakite bakarrik joan da bizkor joaten dela, baina urrutira iristeko lagunak ere behar direla. Gurekin da Nekane Zalbide. Kaixo, ardeon. Kaixo, Nekane, arratsaldeon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, Nekane, orain urtebete bat ezagutu genuen. Gainera, gaur ez da, zehazki urtebete. Ezagutu genuen Luken, zer moduz dago, bera? Luken oso ondo, mundial. Gustora dago, pozik bizi da. Gustora, pozik bizi da, hoxe da, oso pozik bizi da. Zoriontsu da, beti dago zoriontsu. Nekane Luken zuen semea da, gogoratuko dugun norden? Lukenek 15 urte dauzka, autismoa dauka, eta hori, mutil mundiala da. Borroka handia egiten du hori, ikasteko, aurrera egiteko, kirola egiteko. Marea urdinako kideak zarete, familia osoa. Zer da, Marea urdina? Marea urdina da, inklusioaren alde lan egiten duen elkartea, aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren alde lan egiten duen elkartea. Famili elkarte bagea eta inklusioaren alde. Aniztasun funtzionala esan duzu, ze aniztasun funtzional mota? Aniztasun funtzionalak daude 3 mota nagusi. Sensorialak, fisikoak eta kognitiboak. Eta gero daude gaixotasun arraroak, ez? Bere izena esaten duen bezala, arraroa direlako. Eta edozein aniztasun funtzional ongietorria da gure elkartera. Eta horrelako elkarteak beharrezkoak dira, ezta? Ikusgarritasuna emateko. Beharrezkoak dira, besteak beste administrazioa ez delako iritsi behar duen lekura agian, ez? Eta agian familiak ere gure lan egin behar dugu. Eta beharrezkoa gara gure realitatea erakusteko eta poztasunetik erakusteko, alaitasunetik hemen gaude, haue gara, eta gure buruak aurkeztu, eta Zuei esate baterako Marea Urdinak zertan lagundu dizue? Guri Marea Urdinak lagundu digu, hori bakarrik ez gaudela ikusten, lagundu digu gure realitatea aurkezten, jendea guri ezagutzen, gure bidea egiten, inklusioan lagundu digu, bat gehiago izaten lagundu digu. Askotan ematen du
azaltzen ez dela ez duela existitzen, ez? Askotan badaukagu adierazi, azaldu, eta orduan frentean daukazunak ulertzen du eta onartzen du, ez? Familia desberdinak osatzen duzu, Marea Urdina. Zenbat kide zarete? 20-30 kide artean gaude, bai. Urola Baiorako kidea gara gehienak, eta Eta hor, elkartzen zareten momentu horietan askotan, ze energiak sortzen diren, ez da? Eta ze indarra hartzen duzuen, ez da, denok elkarrekin? Bai, nik uste badagola hor aman komunadan aldagai bat, familietan da, aseran sentitzen dugun bakardadea, ez? Eta Marea Urdina sortu zanean, asera batean, etzan elkartea, ez? Beste Gipuzkoa igerian egiteko ekipen bat ez zela sortu zen, autismoa biztaratzeko, ez? Kasu hortan luken zegoelako gure familien, eta autismoaren. Eta elkarte bihurtzeko beharra sortu zen, ikusten genuelako ze bakardade sentitzen dezun, ez? Diagnostiko bat ematen dizute, eta esaten dezu, baina orain zer, ez? Eta pixkat bazan, behitu, hemen gaude, gehiago gaude bakarrik, eta hori, ez? Taron artean, bidea errexagoa dalako. Beste bat ere agurtuko dugu, aipatu dituzu hasierak, eta hasieraietan egon zen pertsona bat agurtuko dugu, hor daukagulako pantailaren beste aldean, Marea Urdinaren ideiaren sortzaileetako bat da, esan dugu bezala, Pablo Domínguez, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, arratsaldeon. Pablo, zu izan zinen bultzatzaileetako bat, Marea Urdinaren bultzatzaileetako bat, edo behintzat, zerk bultzatu zintuen zu parte izatera? Bueno, bai, bultzatzailea, bai, nik nuke, gilo izan zela, nik parte hartzean hor, hau dena sortu zen, aritz eta neu umearen bila ikastolara joaten garen hauetan, guraso askok ezagutzen ditugu horiek. Eta gu laguna gara txikitatik, eta, dakigun gauza bat igeri egitea da, eta ez ginen elkartzen askotan, eta kontu hortan, Gipuzkoako, bakizu, askotan harrikadak, ez, hasin Gipuzko egeri egitean, deolako kontutan. Baina bitarte konbertsazioetan, bakoitza bat bazun bere barnean, bere necesidade bat, ez, gauzak egitekoa, eta, alako batean izan zen, nun hainbesteitzen da, momentu batean esan genuen, eta esan nun, aritz, hemen gelditu, kitxo, egin egin behar dugu, bai alez. Eta, bi elkartetan gaudegu, bat, egon izan gara, izarra itzen azpitin egiri elkartean, hortik atoz, eta gero askiteko zubi aurre egiri elkartean ere, eta, kontua izan zen, pauso bat ematea, eta jongin horko bi afaritara, eta etxera bueltan, gabeko utikan, hasi ginen elkarri mezua botatzen. Nola egingo nuen, eta bestea, eta alako batean, 15 egunetan, elkartu ginen gozaltzera, ez barkatu, asteleman gabeko 11etan gure herriko soziedade baten, eta aretzetorri esan, hau ingo dugu. Eta berak bazuen necesidade barrutik lehen esan duten bezala, autismoaren bueltan, ez da, luken eta hauek, eta konturen bueltan, eta ni neuk, nire ere barne eztabaida bate banuen, zerbait ere egin behar dela, ez, eta nik askotan ekan ere izan dudana, ez, barka baina ezke ume horiek ere gurea dira. Eta gurea direnez, ez zaizu esan zuen arazoa denik, baizik eta hemen ez dago arazorik, hemen hau gizarte bada, deno martxan jarri behar gara, eta bagoazen zerbait handia egitera. Eta hori bai, zerbait handia, baina txikitek hasita, ez? Eta niri bultzatu ninduena izan zen, etxean ere gure familian badugu tradizio bat, balore batzuk ere lantzen dira, bai atxaren partidik eta bai amaren partidik, eta gure erara, gure estilora egiteko zerbait bazan, eta dena hortxe hasi zen. Egia esaten behar dut, hasi izan zen. Hortxe hasi zen dena. Batu ginen beste bi, tulen batu zen. Printzipioz gauza puntual bat, printzipioz gauza puntual bat izateko sortu zen gero pentsa, Marea Urdina noraino iritsi dan, eta aurten ekitaldi gehiago ere badituzu, ez da? Bai, desente ere, abitu, kontua gainera, neko erraza ni, aurten berriro berkokatu naiz, zure aurre gil elkartean egon izelako, eta elkartearen sorreraren anekanek esan duen bezala, hauten agin ondoren elkartea sortu zen necesidade batetik, ez da? Eta necesidade hori aurre egiteko, eta nik neuk, nire urra esan nion, ni neu ezin nintzela horregon, egon behar dina, behar euska duten familia, ni zubi aurren nago, nire alabak zubi aurren zeudelako, eta gano tokatzen zait, eta hor. Gaurtu bukatu dut hori, eta berriro kokatu nahi hortan, da sartu nahi saltxan, Marea Urdinaren saltxan, eta izugarria da, hemen atzean dagoena, zer ekarri da, bentsa bizipozan, eta gaur aurten egingo ditu, ekitaldi esente, asteburu hontan bertan, ez? Anetasunako edo aizpatasuna esan beharko genuke kasu honetan ia ez, baina anetasunako askoiteko futbol elkarteko emakume bat,
futbol inklusioaren ikuspuntutik antolatzen, eta festa handi bat antolatu du, askoetar guztia gonbidatuta, eta etorrez ez da larun bagoizean, sekulako lan hartu dute hori antolatzen, da, bueno, Maria Urdinari ditu zioten, ea lagunduko te genuen horrez, eta Maria Urdina, hor, bolkatu egiten da, ez? Gero badaude baita ere, bereziki, egun handienak Gipuzkoan eta urtengo ekitaldi nagusiena, urdintu zeguna da, ez? Gautenarekin batera, antolatzen dira, eta horrek sekulako ekimen mordo bat, nekanek aipatuko dizkizue pilo bat, lan pilo bat ekartzen ari. Eta gero, bezain bat, ekitaldi, ez? Horre, Domusa Teknik Lagunona mendibazkunarekin batera antolatzen duten mendilasterketa dietakoa indar hartzen ari dena, hor ere gune bat ematen digute, eta hor ere jolas inklusiboen bidez, eta, elkarteen bidez, txoko bat antolatzen da, nun denak, elkarrekin gauzak egin ditzakegun dena batera, ez? Denentzako txoko bat osatu ez, ezta? Eta, bai, gauza asko daude atzetik. Eta utzi ditu danak, nekanek esango dizkizue, horko unitate didaktikoak, eta egia esan dago gauza bat, Maria Urdina daukana, eta da bera hasieratik eukidu, ez? Eta da galdera bat. Hau dena hasi zen poesia batekin, zu txikien ipuñarekin, ez, galean horrena, eta, hori estrategia bezala erabili genuen, azkeneko zu hori, txinpartaz betetako zu hori geu pizteko, eta inguruatzen zena, ea pizten zen, ez da? Eta nola piztuko dugu inguruko hortan? Etorretzen zitzaizkigunari, normalean galdetzen ziguten, zer egin dezakegu? Eta guk erantzuten genion, dakizuna, beraz, zuk zer dakizu egiten? Hortxe haukazu, gure filosofia da, guk egiten dakigu, hau egingo dugu, batu nahi duzu, egin dakizuna, lasai. Guztiz konfiatzen dugu, aterako zaizuna, genial, eta hortik etorri ziren, kantuak, etorri ziren koreografiak, etorri ziren guztiak. Eta horrekin jarraitzen dugu. Zer dakizu egiten? Horrekin dutxe. Pablo Domínguez, eskerrik asko, gurekin izatearren, eta kantua aipatuzu, eta kantuaz berehala hitz egingo dugu. Mila esker honetan gurekin izatearren, ongi izan? Eskerrik asko. Agur, agur. Eskerrik asko. Agur. Nekane, ze garrantzitsua lagun batek esatea, aurroiek denonak dira, eta hau ez da arazo bat, hau gizartea da, eta denon parte da. Bai, zaintza komunitarioetaz ni Pablokin asko hitz egiten, ez? Bada gai bat bizipozarekin ere elkartzen gaituena, ez? Azkenean, geroz da gehiago gabiltz bakoitza gure munduan, ez? Korrika eta presaka eta ez konturatzen aldamenekoak zer behar duen, ez? Eta balore bada zaintza komunitarioa, eta lagun batek esatea hori izan zen oso polite, oso emotiboa. Eta gaina ondo ezagutzen du errealitatea, zeren urteetan batea joan gara eskolara, ez? Eta orduan badaki ondo zer hitz egiten duen. Badakitze ezberdintasuna handia zegoen gure semea edo bere alaben artean, ez? Garbi ikustezak. Bagoazen urrengo gonbidatuarekin, Maria Urdinako beste kide bat ezagutuko dugu jarraian, hanek 9 urte ditu eta hemiparesia du. Garun paralisiaren ondorioz, ortesi bat erabiltzen du ibili ahal izateko. 9 urte dituen Ane ezagutuko dugu jarraian, gurekin da, Ane Segurola. Apa, gaixo! Ane, ongi etorri! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta eskerrik asko etortzeagatik, Ane? Ondo? Bai. Lehenbiziko aldiz, etorri zara telebistara? Bai. Eta, gustatu zaizu hemen ikusi duzuna edo? Asko. Bai. Ane, Maria Urdina zer da zuretzat? Familia bat? Bai. Lagun talde bat? Bai. Askotan elkartzen zarete, plan asko egiten dituzue? Bai, asko. Bai? Azkena noiz egon zineten elkarrekin, gogoan duzu? Larun batean. Larun batean. Porrez da, mototxekin dantzan. Bai. Bai, Eta esate baterako zer egiten duzu, elkartzen zaretenean? Jolasak eta olako gauz egiten jau. Bideoak prestatu, grabaketak, argazkiak atera, egutegirako, Domusa Teknikeako, ibiltzea beti lanean baietz. Bai. Beti lanean gaude. Aniztasun funtzionala duten pertsonak ere badira, Maria Urdinako kide. Zuk, azalduko diguzu zuk zer daukazunan, eh? Nidaket, daude medikuek, pentsatze be, dudetan daude, aberdan, diparesia o hemiparesia. Eta zer da hori? Esplikatuko diguzu pixkatxo bat, seguk egia esan ez dakigu ezer. Hemiparesia da, nire gorputzeko alderdi, eskubiko alderdixe, afektaute dotie. Eta diparesia nire gorputzeko bi hankak
afektaute otie. Vale, eta orduan zalantza dago, ez da bien artean? Bai, Eta zertan eragiten dizu zuri horrek, eguneroko zure bizitzan, ane? ba, bestiek baino errexo eroitzen naiz, eta ba, igual korrika polikixo itet, eta olako gauzetan. Bai, zuke oinean edo belaunen edo ortesi bat duzu, ez da? Bai. Zer moz moldatzen zara ortesiarekin? Ondo. Bai? Bai, Ohituta zaude, ezta? Eta ortesia zer da? Nik ez nuen sekula hitz hori entzun, eta zer da ortesia? Belauna babesteko zerbait edo... ba, berez, ni hobeto ibiltzeko eta hanki barroak ezartzeko eta... Ados. Laguntzen dizu ibiltzen, ez da, kasu Bai. honetan? Noiz jarri zizuten, txikia zinenean? Bai, igual urtekin hola. Eta, nekane, zer moduzko neska da, ane? Zuk ondo ezagutuko duzu noski? Bai, hane mundiala da. Pixka nire bada, eta bai, mundiala da. Gubi putatzea danea, bai, ez horri biltzea beti. Bai, xalxera pare bagea, eta bai, oso ondo moldatzea, bai, ez. Oso ondi hartze du ikustegia ni. Bai, mundiala dane. Ane, zer moz moldatzen zara eskolan? Ondo, Bai? bai, Bai? Lehen esan diguzu musika gustatzen zaizula, ez da? bai. Zergatik? Ba, nahi kantatzia asko gustatzen zat. Ara. Era. Eta lagunek esate baterako laguntzen dizute? Zuk laguntza beharko zen nuke Bai, gauzetan? asko. Bai? Bai? Zertan laguntzen dizute? Ba, igual eroitzen naizenin altzatzen lautzei be, eta nahonin bakarrik, ba, igual nerean etortzeie, eta esatei be, hane nahi aldezu gurekin jolastu. Eta hola. Eta beraiek, zure lagunek badakite zure berri, badakite zer daukazun, zer gertatzen zaizun? Bai. Bai? Eta Marea Urdina elkartea ezagutzen dute? Zure lagunek edo zure gelan, ikasgelan? Bueno, bai. Hitz egingo dugu bizipozari buruz, biekin batera. Nekane, bizipozan sartu zarete, ez da, Marea Urdinakoak. Zergatik da garrantzitsua bizipozan sartzea? Bueno, bizipozak iteugulako agian, tanta guzti horiek ez, bildu ez. Eta baditulako, nik uste elkarte gehieno dauzkegun bi gauza eman komun orokorrak ez. Bat da, baloreak transmititzeko necesidade bat, baina ez baloreak moralatik, baizik eta errespetutik eta konpibentzitik ez. Hori ez, lagun arte hobego baten bila ez, Eta bestalde batetik, kulturakin, postasunetik eta laitasunetik egiteko hori ez, egiteko sinisten dugu hortan ez, bai, ez tesun funtzionala daukagu, baina guk pozik bizi nahi dugu, parte izan nahi dugu, bai ez, eta bestiek ematen dute identitate hori ez, eta azkenean gauzak pozatik transmititzeko hori. Eta Marea Urdina kantuari buruzizketan hasi aurretik, agurtu ezagun gure bide laguna, ze Amaia Agirrek ere oso ondo ezagutzen du mundu berri bat guztiontzat, Marea Urdina eta beste elkarte asko ere bai. Amaia Agirre, arratsaldeon, ze lan ederra ari den egiten Marea Urdina elkartea, ezta? Arratsaldeon, bai, gustoa inaiz entzuten egia esan. Premizkoa da, askotan aipatu dugu, ez, bai elkartea eta baita elkarlana ere. Uste dut elkar ulertzea, elkar onartzea ere badala, egoerak eta errealitateak eta izakerak ulertu ezean zailagoa dalako onarpena. Nik baditut ikasleak, autismoa dutenak, baita aniztasun funtzionala dutenak ere, laguntzailea izaten dute ondoan, baina guk ere uste dute behar dugula baloreen irakasbide bat, ikasle horientzat irakasle hobeak izan gaitezen. Munduak beharko luke Marea Urdina, baina elkarbizitzaren itsasoan ere badira galipota edo olio arrastoak urdin hori belzten dutenak, eta tabu eta aurreiritzi eta gure koikeri zantzu horiek dira urdindu behar ditugunak, eta eskubide berdintasunaren aldeko olatu bihurtu. Amaia Agirre, mila esker, berala izango gara berriz ere zurekin, eta abestia laster ezagutuko dugu. Otsailaren 2an atera da berriz ere berriztuta zuen abestia. Hane, zenbat aldiz entzun duzu abestia hau? Asko. Askotan? Buruz dakizu? Bueno. Gutxi gora bera, jarraitzeko moduan bai, ezta? Bai. Oso abesti polita da. Nekane baiet. Zuretzat oso kantu berezia da, ezta? Bai, oso berezia da. Lagun artean egindako abestia da.
eta ordu asko eskaini genizkion, adiskidetasunetik. Eta zenbat jende gartu zuen parte, ez da? Pilo bat. Oin atzera begira jartzen geanean, askotan etxean, eta ez daukagu nola eskertu. Momentuan, zaudenean saltzan sartuta, agian ez ditu gehiagi pentsatzen, baina distantzian zen dezunean, ez dakigu jende guzti hori nola eskertu implikazio maila. Hitzak zuk idatzi zenituen? Bueno, hitzak idatzi genituen pixkatanon artean, naiz eta lehenengo pintzeladak izan ziren, pixkate ideiak eta baino... Zer azpimarratu nahi izan zenuten hitzetan? Bueno, hitzetan azpimarratu nahi izan genuen, hori ez, alaitasune, urdintasune, sentimentuak, azalaraztea, autismoa garai hartan lehenengo autismoaren inguruarako egintzan, baita ere, elkarlana, laguntasuna, guzti hori. Eta bakarrik joan da Bizkor zoaz, baina urrutira eritxine bali baduzu, lagunak behar direla, ez da? Bai, hoxe da abestiaren lema nagusiena eta asko ibiltze dugu baietzen, asko esate dugu hori. Grabazioaren egunak gogoan dituzue? Hane, zu gogoratzen zara? Hane orduan txikia zen. Orduan txikia zinen. Ze pasa dira, 5 bat urte edo gara hartatik, ez? 5 urte egin behar ditu goin. Bai, umeak ikusten direnak ere orain erabeak dira, horretzen direnak. Bai. Orain denak hariko dira bere buruaren bila, ez da? Ara ni hori nintzen eta beste. Aurten berritu egin duzu, eh? Bai, hori da. Ze berrikuntza ditu aurten kantuak? Berrikuntza nagusienetako da hori zinu hizkuntza erantsi zaiola, eta gero hasieran zeuken pixkat autismoaren inguruko erreflexio bat, eta hori kendu eta aniztasun funtzional orori orokortu dala. Hortan lagundu dugu bizipozak, eta oso eskartuta genuen beneken pendiente hori egitea, zeren bai da egia, ez? Hasiera batean, guk eure abestia sortu genuenean ez genuen pentsatzen, olatu erraldoi hau sortuko genuela, leheno hitz egiten genuen, ez? Eta egintzan astebukaera hortako, eta gero gure garapena etorri zan, eta abestiak ere garapena behartzuen, ez? Handiagoa behartzuen izan. Bueno, eta orain gonta gainera zuen arteko elkarrizketatxo bat ere badago, ezta? Bai. Gero ikusiko dugu, baina zuek ere parte hartu duzu, oraingo bideoklipean. Dira, beste lagun batera agurtuko dugu, izan ere kantu hau egiteko, lan asko egiteko bezala, jende asko behar da. Eta Maria Urdinaren abestiaren grabazioan esan bezala lagun askok hartu dute parte, denok garelako olatu gurekin da Asier berezi hartua. Kaixo, Asier. Kaixo. Arratsaldeon. Ongi etorri, Asier. Asier, zuk ze harreman duzu Maria Urdina elkartearekin? Bueno, guk nekanen gizona kuadrillako da, eta egin izan da hortik buelta ziginen, beak esan zigunin sortu bertze bela igeriko trabezi hori, eta ez dakize, eta horra ziginen, lehen ja kamiseta saltzen, ez dakizen laguntzen, aldeun gauzet laguntzen, Pablo esan duen bezala, gutxe aldeun geure altxorra, gero eze bat botatzen. Eta gero zaune nekanek sorpresa eman zin, zeg mila garai baten grupo baten jotze genuen, ja lagata gauden, eta ez dakize, eta kantu bat inber genula, eta ez dakize, eta hortiken gauze izatzen hasi zin, konflikto liatzen. Zuberaz musikari bezala, hartu zenuen parte abestian edo bideoklipean, ez da? Azer moduzko esperientzia? Esperientzia hona, ze, gauden kuadrillako 3 lagun esango dugu, junta ginela, azeran nekanen da etxin da juntatze ginen. Gero, inkluso, azpeitiko bandako lokalin iniginitu ensaio batzuk, eta hor, junta ginen baita Inigo eta Andrekin, eta, ez garen denbora asko egin esan da, iteko. Baina, nahiko ondo azten zuen. Baina doinua bera eta kanta bera zuek sortua da, ez da? Bai. Leheno nekanek esan du, letra gehiago gutxio inde zaukan, eta geho olatzek uste dintzula baita zerako idea bat, eta nola landu eta estribilloa nola jarri, eta hola. Eta, beste postan hartin, eman ginen gorputze, ez? Olatz da hotxa, ez da? Olatz Prat, berak abesten duelako, ez da? Beraz, hitzak zen euskaten zuek, eta zuek horri musika jarri behar izan zenioten. Jende asko implikatu zarete, Asier, jende asko implikatu behar da, bakoitzak bere txikia eman da, olatu haundi bat sortzeko. Bai. Eta ez, guk hori izan du bezala, guk kantu bat egin dugu, asteburu hortan,
ibiltzen zen, nire emaztea jongo zen, ez dakit zeinen baten laguntza, beste bat ez dakit zeitea, azken baten, igeriten zauden aparte, jende zabilen, furgonetakin laguntzen ez dakit zeiten, bestea, hor, desente ekipo bat moitu behar zintzen, trabezi hori ondo lotzeko, ez? Berazuk Luken ezagutzen duzu, autismoaren gaia ere gertuagotik ezagutzen duzu, eta aniztasun funtzionala ezagutzen ere lagundu dizu, Marea Urdinak? Bai, nik uste beti haitu izen deula hor da hola, hor jendea gau dauke, ez dakiz arazo dauke, baina ez ikusi arte hortain gertu, zeure lagun batei nola gertatzen, nola afektatzen bere bizi normal baten, ez? Eta hauen kasun, autismoa da, baina beste batzun kasun da, gogorra dala, ez dakiz zer dauke, jartzea papel hortan, gertu ikustezunin eta berai egin aktibidade batzuk egite dituzunin, ondira gehiago jartzea, ez? Ze landak eben etxe hortan egiteko, eta beste danak gutxi lehunduaren irutizat asko emate joula gizarte bezala olako jendi. Orain Marea Urdina bizipozaren parte da, zer iruditzen zaizu bizipoza ekimena, zer eman dio Marea Urdinari? Bueno, nekanek behak esan duna, ez? Azken baten, talde bakoitze behan bakarrik jun berrin beste batzuk initeak alkarri laguntze diobela eta gizartean gaita gehiago erakutsi, ez? Ze gauza duen. Eta musikak eta kantuak horretarako bali dute. Ane, ikusiko dugu kantua denon artean? Gozatuko dugu Marea Urdinaren kantua? Bai. Hauxe da, Marea Urdina. Eta olatu haundia, iaia tsunamia ere bai, nekane. Inungo momentuan etzen duten pentsatu zertan sartu gara? Bai, askotan. Bai, ez da? Bai, askotan. Gogoratzen naiz hori, leheno komentatu dizuet, baina hori bihotzaren irudia grabatzeko juntatu ginen, etxekoak ginen, gure alaba eta gu, eta nire lankide bat, eta hori grabatu genuen, eta profesionala grabatu hartzutena. Eta batean anasizian, ez? Zumaiako Santilloko plaian 1000 ume etortzen, eta hori, gure alabak esan zegoen, ama, udaltza bete zertan aigean. Batzutan, zeren lan asko dago, baina egia da ere, berdinak egiten genuen lan asko, ez? Eta orduan askotan, hori, ez? Pentsatzen du genuen. Eta pentsatzen dugu, abesti hau, ane, zuen inguruan abestia ezaguna izango da, ezta? Urola inguruan ez duen herrian bakarrik, bailaran ezaguna izango da abesti hau, ezta? Jendeak abestuko du eta ezagutuko du. Bai. Bueno, Asier, ez zenuten alperrik egin lana. Ikusten duzu, jendeak ezagutzen duela, abesten duela. Hori da, gau pentsatzen genuen asteburu bateko zerbait izango zala, baina gero zuko pixket eman du bai. Kantuek eta, azkenin lagun arteko gauz bai zitetik, erakundu bat izatea, osat izatea, pasau da, Marea Urdina eta... Denon kantua da orain. Bai, danak ibiltzeko. Bai, eta lehen esan dugu, nekan eta han ezuek elkarrezketa eder bat ere izan duzuela, oraingo bizipozaren parte honen amaieran, eta entzun egingo zaituztego. Abatxideran, nekane eta ane. Aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioaren alde lan egiten du Marea Urdinak. Ikusten ez dena askotan existitzen ez dela ematen duelako. Aniztasun funtzional hauen inguruan informazioa eman eta etengabeko sensibilizazio lana egitea ere gure helburua da. Denok aukera berdinekin bizitzeko eskubidea dugulako. Denok gara ezberdin eta era berean denok berdinak garela lelopean lan egiten dugu.
danok gara olatuen tanta bat, danok gara urdin. Gure abestiak dioen bezala, bakarrik joan da bizkor zoaz, baina urrun iristeko lagunak behar. Sondoane. Bai. Ze polita. Netan mezu ederra, ez da? Eta mezu hori orain, begira, orain hemen dago, ez da? Hoi da. Esaten genuen, olatu hau handitzen ari da, orain, mundu berri bat guztiontzat 3. proiektu honetan, hortza dut, Bueno, eta hemen beste ipuin batere badaukagu, Bai. eta hor ikusten dugu baitu zuela kamisetak, eta poltsatxoak, eta badago aukera laguntzeko. Bai. Bai? Bueno, Amaia Agirre, zer iruditu zaizu bideoklipa? Eharra ikusita neukan, anei galdetu diozuea kantua buruz dakien, beira, gure alabek, haiek bai ikasi dutela, jakingo bazenute Bizipozako azken CD-a, atera berria izan arren zenbat buelta eman dituen gure etxean, eta bideoklipak badauka indar berezi bat, ez? Beste guztiak Xabi Zabalak egin ditu eta hauek beraien sorkuntza propioa da. Eta badauka indarra bai irudiz, jendearen parte hartzea izugarria dalako, bai musika eta baita hitzei dagokionez ere. Esango nuke, justu gaur eguardian entzun dut, nekielako honi buruz arituko zinatela, eta ur jauzi baten moduan sartzen da, ez? Barrura, zuk aipatu duzu Maialen tsunami bat, tsunami eraginkor eta kontzientziatzeko moduko olatu erraldoi bat ere badela. Hondartza maitasun esentzia dela, abesten du, dio letrak momentu batean, bertako partaideak olatu gainean joan daitezen deno jarri beharko genuke gure hondarralea, hondartza hori osatzeko. Eta egia da, ederra dala, eta justu entzun nuen lehenengo aldian ere horrekin geratu nintzen oentxe aipatu dutena, ez da, bakarrik joan da bizkor zoaz, baina urrun iristeko lagunak behar. Niretzako oso esaldi esanguratsua da. Apartsuago eta zuriago esan daiteke, baina urdinago ez. Amaia Agirre, beste behin plazera handi bat, eskerrik asko, besarka handi bat, eta ondo amaitu astea. Eskerrik asko berdin. Hane, zer duzko esperientzia, izan da telebistara etortzearena, eta... Ona. Ondo pasa duzu? Bai. Bai? Errepikatzeko moduan? Bai. Bai? Bueno, aizu bakizu guk hemen jarraituko dugu, beraz, zure gitarrarekin kantu berriak eta eskortzen dituzunean, etorriko zara, ez da? Orkestera, eta bar. Mila esker benetan etortzeagatik, mila esker nekanean eta hasier eskerrik asko, eta esan bezala, Marea Urdina handiago izan dadila eta denok izan gaitezela olako. Eskerrik asko benetan, mila esker. Eskerrik asko denoi, eta Maialen, baldakizu aurrerantzean garraio publikoan irribarretsuagoa izango dela sentsazioa? Bai, eta ez puntuan iritsiko direlako edo bidaia erosoago izango delako, baizik eta musukoak kendu direlako, horrela irribarre egin daiteke, Xabi. Eta arrazoi polita, Joseba Olagaraik bideo polit bat egiteko, begira. Mila eta 10 egun pasatu dira lehenbiziko aldiz garraio publikoan musukoa paratu geruenetik. Gaur da eguna, hilar honetan autobus barrenera sartzen diren guztiek musukorik gabe eginen dutena. Oso ondo arnasteko, perfecto, bai. Bai, aurrako oso bat da, ez? Osa, pixkat egoera hobetzen dela eta, maskariak entziare bai importantia, ez, aldo hortatik. Libreago sentitzen zara? Ni bintzat bai, personalki bai. Gero igual, bado jende igual molestatzen jona baini, ni bintzat ondo. Azkenean ordua zan ja, ez? Egia da arazoak egon diala oin arte, baina, ordua zan eta gustora. Bai, ja, heldu da garaia, no? Kentzeko eta ez dakit. Kasok ere kentzen juzu, maskarillare bai, gaur kentzeko eguna da. Bai. Egia daren bizita normala egiten erginela gutxi gora bera. Ez da arlo guztita, baina autobusetan eta faktore publikoan eta garraio publikoan, ere laguntzen du. Nola urdun nago, maskarilla berdin jartzen naiz, aparteke ohituta nago, baina, ja hasiko naiz, ez badoia gauzia igotzen, hasiko naiz ez jartzen, baina ontxe bertan ni beldurra. Por si acaso... Harturatua zaude? Bai. Badakago, amateko, Badakarri duzu eskutan. Esan digutelako, gaur ez dela beharrik, eta, libertad handia gabola, azkar hemen damakiu, baino, basaitasun gehiago. Gogaina kaso, daun hotzakin akaso, bexego zaude, maskarillakin. Baina, Pozik? Lasai, ondo, datorren hartuta aurrea.
Autobusetan musukoa ez da beharrezkoa izanen gaurtik aintzinera, hori bai pertsona zaurgarrientzat eta osasun arazo dituztenentzat gomendagarria izanen da. Ongi bakoitzak ikusi behar dula, ez? Jarri nahi duen edo ez, ni bai uste pixkate responsablea izan behar dela, sintomak baldin baditugu, jartzea. Nik usten daia jendea deseatzen zeola maskaria kentzeko eta txoferrak ere bai. Eta bueno, batzuk etorri dira, gaur oraindik maskariakin eta beste batzuk protekzio gatik, sin más. Zuretzat, gidari bezala... Niretzat, maskariai gabe komodogoa. Azkenen ordu asko pasatzen ditugu eta arnasa gora, arnasa bera berotasun horrena hobetogo maskariai gabe. Gaur egun handia da orduan zuentzat? Guretzat bai. Gaurtik aintzinera maskaratik libre gara garraio publikoan, baita ortopediatan eta optikatan ere bertzea bertze. Hori bai, erietxeetan eta osasunarekin zerikusia duten zentroetan, oraindik musukoa paratu beharko dugu. Bai, oraindik farmazietan ere uste dut erabiltzen dela eta ospitaletan bai beharrezkoa oraindik, ni ustez bai. Nire ustez ulerkorragoa da osasun zentroetan, alare COVID-an aparte ere, egia betidanik egon diala bezalako gaixotasunak, baina arrisku gehiago irudikatzen du COVID-ak eta orduan laguntzen dugu. Bai, ni gehiago nahi dute zean batia, bai. Beldur zara? Ez beldurra ez, baina prekauzioa. Pandemiarekin lotutako erabakietan beti gauza bera gertatzen da, bakoitza bere iritzia du, zenbat buru, hainbat aburu hori bai, gaur Donostiako autobus geltokian galdetuta, bidaiariak aski konten dira, gehienak bederen, gaurtik aintzinera musukoa ez erabili behar izatearekin. Mila esker Joseba, badakizu egin irribarre eta aurrera bizitzarekin. Eta irribarrez agurtuko dugu gaurko gure laguna bertsografiak, Andoni Gaina, arratsaldeon. Arratsaldeon zueire. Andoni, aurreko astean Buesa Arena eman zen egun pista gisa, baina guk uste dugu edo behintzat badakigu ez dela saskibaloi jokalaria, eta ez dituela 2 metro neurtzen, edo ez zituela behintzat. Ez zituen 2 metro neurtzen luzeran ez. Nor da, luzeran ez. Haunditasunean bai, baina Haunditasunean bai. Nor da? Eta zabalean ere bai, Norden, Uztapide, Manuel Olaizola. Manuel Olaizola. Zergatik eman izuen Zurbanoren pista. Zurbano ondago, Zurbano herriskan dago Buesa Arena, eta Gasteiztik bertan. Eta ara bihali zuten gurasoek mutilkozkorra zela Manuel Olaizola Uztapide, morroilanak egin eta bidenabarria erderaz trebatzen zen edo. Bai, Bai, ezta? Garai hartan kezka izango zen, ezta? Erderaz ikasiko aldute, umeobek edo jakingo aldute, gurasoen kezka agian, ez? Ez dakit bazen edo etzen zen batekoa zen, baina bera Zurbanon egon zen morroi eta bere Erasmusa pasazuen. Erasmus luzea, ze pentsa, zestoan jaio zen, arruan bataiatu zuten, Zurbanon eta Donostian lanean, eta azkenean Oiartzunen pasatu zituen bere urte gehienak. Hori da, bai, bere eta bitartean, lan ibilbide oso bat, eta Euskal Herri guztietan behin baino gehiagotan bersotan aritua. Han ikasiko zuen jalo kreo eta horrelako zaldiak esaten, ezta? Horrelako ibilaldi batek, garai hartan, mutiko batengan ze eragina izango ote zuen? Auskalo, baina, prestatuko zuen, ez da, jendarterako. Bai, ez da? Bai, gutxi gora bera jo dezagun, 1909 jaioa zen Uztapide, jo dezagun, 1920, 21, 22an ibilizera Zurbanon, etxetik, 80 kilometrora, baina lautadan, eta bai. Eta sekula atera gabe izango zen bere inguru naturaletik, noski? Seguraski, bai, etzen asko irtengo, gero dixenti irten zen, baina. Bai, gero bai. Asko ibilia da, bertsolari bezala, esan diguzu txirritarekin kantatua dela, eta esate baterako Jose Luis Gorrotxatigirikin ere aritua dela. Bai, 36ko txapelketan, lehengo irailean aipatu genuen hori, ez da? 36ko txapelketan txirrita izan zen txapeldun, da txapeldun orde Uztapide. Orduan txirritarekin aritua zen. Orduan berak zeuzkan, 25 eta 6 urte, ez da? Eta gero, bere plazatako saioetako azken boladan, orduan gazteak ziren, Jose Luis Gorrotxategi, Eusebio Igarzabal, Angel Larrañaga eta hauekin ere aritu zen. Gure belaunaldia ez zuen plazan harrapatu, ordurako ia isilduta zegoela. Andoni, horixe galdetu behar nizu, baina izugarria galdetzera nindoa, ez da? Baina, ez dizu galdetu. Eskerrak ez? Bai, eskerrak,
pena badute, gau. Bera isildu zenean nik 11 urten euskal, orduan plazan koinziditzea ezinezkoa zen. Baina, handik 11 urtera, nik 21 euskala, bai, bere hileta elizkizunean bersoa kantatu nuen. Hori da Uztapiderekin neuk daukadan lotura, berso lotura, ez da. Aizu, 36ra itzulita, Euskal Herriko txapelketa hartan parte hartu zuen. Zein zen bertsogintzaren testu ingurua 36an, gerra aurreko testu inguru hori? Bueno, oraingo oso desberdina, gero berak ezagutu zuenetik ere desberdina. Gerra aurretik zen, gerra iristear zegoen, eta euskaltzaleak taldeak eta Eusko Gaztedik eta txapelketak antolatu zituzten euskal pizkunde baten bultzatzaile, ezta. Hor sartu zuen bere burua Uztapidek, eta gero gerra iritsi zen, eta eten baten ondoren, 1956tik urrengo 25 urtean, plazan gehien ibili zen bertsolaria izango zen, segurazki Baxarrirekin batera. Bai, Baxarri aipatu duzu, Uztapide eta Baxarri bikote ezagit bana ezinak, baina behintzat aipatu beharrekoa dira. Elkarrekin asko aritu ziren, oso desberdina ziren, Andoni? Bai, ematen du, ez da bersokeran ere baietz ikusten da. Azteko adinkideak ziren, 4 urte zaharragoa Uztapide, Baxarri baino. 35ko txapelketa Baxarrik irabazi zuen, 36koan bigarren geratu zen Uztapide, eta gerratik bueltan herri-zerri hasi zirenean, bikote indartsua osatu zuten. Hain zuzen, osagarriak zirelako. Baxarri beti aurretik, Baxarri esan dezagun esan behar ziren gauzak esaten aurretik beti, eta Uztapide esan etzitezkeenak edo ateraldiak edo ez ustekoak emanaz atzetik. Bai. 60ko 10 aldi horretan gerra ostean antolatu ziren txapelketa horietan hor irabazi zituen bere Euskal Herriko 3 txapelak, Uztapidek, eta Baxarrirekin bikote ere hor sekulako lana egin zuten, ez da hor zubilan bat? Bai, aurretik egina zeukaten, ja 45-46tik hegoaldeako bikote ofiziala Baxarri eta Uztapide bihurtu ziren. Iparraldean hasi zen mugimendua baitare, geroxioago, Salvador eta Matxin da hoiekin, eta bai, bersogintzaren piztaile behaiek izan ziren, segurazki mugaren bi aldetara gainera. Bueno, Uztapide eta bere 3 txapelak ere aipatu behar dira, ez da? Bai, ez dira kasualidadez irabaziak, merezi zituelako baizik. Uztapideren bersogintzan, esango nuke, errima eta neurri aldetik eta ez dagoela milagrorik. Igual 40 errima familiarekin egiten zuen bere bersogintza osoa. Baina haiek oso ondo erabiltzen zituen. Eta esango nuke estilistikoki mirari handirik egin gabe, beti argudiaketan antxe zorrotz. Eta hori zen bere balio nagusia. Bai, eta errima horiek bertso paperetatik ikasia konbentzituen, ez da hori bere biografiatik jartzen du. Gaztetan ikasitako bertso guzti horiek dena buruan, ez da? Hori da. Bere ume eta gaztaroan bertso papeleo bat zuten alako funtzio informatzaile eta ezitzaile bat, eta haiek ikasi zituena betirako gorde zituen, ez da? Badugu bere bertso bat? Bai, egia da, bai. Ikusiko dugu, Uztapideren irudiak eta Uztapideren ahotsa entzun eta ikusi. Behar duzute, bilota bete behian. Bai aldatik zebentzatzen naduen nere artian. Sekulanen aizegon izan du, olako zazun batian. Ia berriro gustatzen gehan dano datorren urtian. Eta jendea txaloka eta pozik. Izan agurra, ez da? 62ko txapel eskaintza. Eta uste dut, bere ahotsaren maila agudoa dela, ez da, ipatzekoa. Oso altutik kantatzen du. Oso. Eta, hori da, bere ezaugarrietako bat hori zen, mikrofon hori gabe
ikasi eta ohitutako bertsolaria zen. Igertzen da, Gero iritsi ziren mikrofonoak, baina igertzen da ze tonotan hasten duen bertsoa eta ze estarri daukan. Eta edukiari begira ere zenbat aldatu diren gauzak txapeldunak kantatzea, ia berriro elkartzen geran horrela datorren urtean, ez? Bai, bueno, biziraupen gizarte baten izla, ez da? Egia da. Asko esan nahi du horrek, elkartzen geran, asko esan nahi du. Bai, eta datorren urteanek eta badu Uztapidek ezaugarri bat, nik uste nagusikita da, transmisioan katebegi garrantzitsua izan zela beti. Bai. Bai, bea kantatu zuen, bea oino zarragokoekin, txerritakin eta barrekin, esate baterako, behin kantatu zuen berso bat, bea baino zarrago bati onespena azalduz, ezta? Kantatu zuen, behin, nola den, Jose Antonio nere laguna, ia akordaiatzen zaizun, ni hola berrin morroi negoen zu bizizinan zu beltzun. Soro batetik bersoa bota, nik bestetikan erantzun, ni dakizkidan ederren oiek, zuri ikasi nizkitu. Oso polita. Bea baino 15 urte zaharragoa zen zubeltzu bersolaria, bere endoiatik gertukoa, Presalderrekako, okarrezpanago, eta bera Olaberri izeneko basarri batean morroi zegoela nola hasi zen kontatzen dio, kontatzen digu, ez da? Nola ikasia zituen berari, Eta gero, gazteekiko ere bazuen alako begirunea, ez da? Bai. Ezagutu zutenek, Imanol Lazkano, eta hauen bidez iritsi zaigu guri, ez da, haren izakeraren berri gehien bat, eta esaten zuten oso tipo argia zela, eta oso tipo irekia. 60an halako iraultzatxo kultural bat hasi zenean herri hontan, igual basarri gehiago egonkortu zen berean. Eta Uztapide beti irekia izan omen zen gazteekiko, eta transmisioa beti izan zuen bere kezka nagusietako bat. Begira, hor bada argazki bat esate baterako. Ikusten ari gara. 83koa, nik uste dut, bera hil baino hilabete batzu lehenagokoa dela, eskolarteko lehenengo txapelketan sarituak izan ziren bersolari gaztetxo haiek Uztapideren gaina eraman zituzten. Juan Garziarena dela argazki esango nuke, baina, karo, gaztetxoen artean ere ia batzu badia zenduak. Felix Inurrategi hor da, Aitor Sarasua hor dago, Daniel Goikolea ere hor da, eta horiez gain, hor daude Euskitze, Arantza Zuloidi, behira, emakume batekin segula ez dakit plazan aritu zen, baina lehenengo emakumea hor dauka, hor gertuan, ez da? Hortxe dauka, argazkia altxorra da, Andoni? Bai, 83koa esango nuke dela, hiltzen urtekoa, akaso bikoa da, baina hortxe. Altxorra, bertsogintzaren zat, Uztapiderentzat, baina pentsa gazte horientzat eta ze poza argazki hori. Bai, eta hala esaten dute, transmisioaz betik eskatu izan zela asko, nondik hartu zuen eta zeinen eskutan utzi zuen, ez da? Eta hori ikusten da, noraino iritsi zen, ez da? Bai, hori da, plazan kantatzeari utzi eta 10 urtera ateratako argazkia. Plazan kantatzeari utzi zion, zeruko argiak antolatutako jaialdi batean, berak 62 urte zeuzkala, mutututa gehatu zelako momentu jakin batean. Ez dakigu zertzen iktus bat, edo derrame bat, edo euskaloze izan zen, baina hola geratu zen. Eta esanguratsuena da, bakarka kantatzera irten da mututu zela, geratu zela ezin kantaturik, eta esanguratsuena da jarri zioten gaia ere, bere ibilpidearen gune izan zen gaia zela. Eta zen, Uztapide, ze iruditzen zaizu? Bersolaritzak segiko aldu aurrera, gazteak aldatoz. Ze iruditzen zaizu oraingo gazteria, holako zerbait zuen gaia. Eta orduan geratu zen, zein erantzun da, baina, esanguratsu iruditzen zait gaia hori izatea. Andoni, datorren asteko pista behar dugu? Datorren asterako pista, bere herrian San Ferminak ospatzen direla. Bere herrian San Ferminak ospatzen direla. Bere herrian San Ferminak. Iruñakoa,
izango da. Edo Lesakakoa. Edo Pasaia. Pasaia izan leike, eta ez dakit. Hernanik auzo batean ere badira, San Ferminak, bai. Bai. Oianumen. Oialume inguruan, bai. Bai. Eta... Ferminekin izango du zerbait, ez lekuarekin izango du. Lekuarekin duze ikusia. Bueno, ni Silbeira esan... Nafarroako herri gehiagotan ebadia, Nafarroako herri... Errazkinen dian, azkaraten, kombaten seguru. Gehiegi dira. Andoni, nasten ari zara. Bale. Andoni gaina, eskerrik asko oso politia gortu. Ongi da. Tira, primerako telebista aurkezle bati egin behar diogu agurra orain Kanaldude kanaleko Arrisalda magazineko aurkezlea dugulako gurekin. Josu Guillen, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei. Josu, zuke gure gonbita onartu duzu, Xabitani joan gaitezke Kanaldudera? Noski, gomitatuak ziste, nahi duziaik heldu ziste, ongitorriak ziste. Bai. Beraz, baietzen digu. Bueno, baina, beraz, Josu, gaurkoa zer izango da, casting moduko bat, gero zuk guri azken erabakia... Ez dakit nik pasten duan castinga edo zuek, baina hasteko posible bada ipatzea Arrisalda emankizunaren 100. saioa, ni pozik. Bueno, ikusiko dugu gaur, nork egiten dituen galderak eta nork erantzuten dituen. Josu Guillen, plazerra handi bat zu hemen izatea, eskerrik asko iragarkiak eta berehala Arrisalda. Salda badago. Arratsaldeon berriz ere, hemen gara bueltan, esaten dizuegu itzuliko garela eta itzultzen gara. Eta ikusten duzuen bezala hemen dugu gure, zesango dugu, Lasaoko... Zestako tren gidaria dituko dugu, geltoki biltzutan, makinista. Jon Artano, geltokia. Arratsaldeon danoi, arratsaldeon, pozik hemen egoteaz. Bai. Haupa Jon eta gu ere bai, gaurko gonbidatuaren bizitzako leku interesgarrietara eramango gaituzulako eta gaurko gure gonbidatua Kanaldude telebistako saio zoragarri bateko aurkezlea da. Arrisalda magazineko aurkezlea. Biba, Josu Guillen. Txaldeon, Josu. Pasa lasai. Ongi etorri, arratsaldeon. Eseri. Arratsaldeon jauna. Arratsaldeon jauna. Bueno. Beti telebistan ikusten dugu eta gaur hemen gaur aldamenean daukagu. Egiten du, ofiz egitea. Bai. Etxekoak testu inguruan jartzeko azalduko dugu Josu zer den Kanaldude? Bai, Kanaldude Ipar Euskal Herriko telebista bat da, telebista parte hartzailea, deizen jogu, azken finean bada, bai alde batetik Kanaldudek ekoizten dituen bere edukiak, eta beste alde ere, zati oso bat, idekia jendeari parte hartzeko izan erreportaietan, izan kaptazioetan, filmatzeko gauza ezberdinak, joan hori da, telebista parte hartzailea. 87an sortu zenetik, zein esango zenuke izan dela bere bilakaera? Bere bilakaera zein izan den, egia ni sartu nintzen handuela 2 urte, beraz, bilakaera osoa ezin dutxo bera azaldu, baina ejango nuke jakin duela edo evoluzionatzen bere garaiarekin, talkshow bat agertu da, Arrisalda bezala duela gutxi, beste saio batzuk ere agertu dira, baina beti ere importantea da zehaztea fidel edo gelditzen dela kontzeptu honi dena aski lokalista edo justuki aintzinerara maitia lugalde bateko edo eremu bateko egitasmoak jendeak eta beti molde parte. Eta Josu, eta bertan lanean hasi aurretik eta lantaldea ezagutu eta bat gehiago izan aurretik ikusle ere izango nintzen eta alde handia aldago. Bai, eta genera jango nuke Kanaldude iparraldeko pertsona batentzat ikusle izan baino gehiago ere, beti ikusten dugula Kanaldude edo beren kamioia logoarekin, izan pastoraletan, maskaradetan, ikusgarrietan, kirol gauzetan, eta ero ikusle gisa noski, maite barin bada edo Ipar Euskal Herriko kultura edola, beti hori izan da Kanaldude horren zan. Zu nola sartu zinen, Josu? Nola sartu nintzen, lehenik heldu nintzen irrati mundutik, eta ez da pentsatu nuen aurpegia eman behar nola gehiago behar da edola, eta Arrisalda emankizunan izan zen parada animatzaile izaiteko, eta sinpleki, casting bat, eta joa intzina, eta deskubritu pixkat. Erresa izan zen castinga? Castinga erresa izan zen ez, casting bat zen, beraz ez da sekulan baitez da biziki erres, baina aldera initzik ez azkot pausatzen ene buruari eta... Niri hau asko interesatzen zaita, ze aldartetan joan zinen castingera? Urduri joan zinen edo ez diat aukerarik edo atera behar diat edo... Joan nintzen pentsatu gabe gehiagi. Goazen baitera baduguna emaiteko eta... Eta ze egin zizuten, elkarrizketa bat egin arazi? Elkarrizketa, aurkeztu burua eta gero saiatu, beraz aurkeztu, Arrisalda saioa, hola, eta... Hola. Eta ondo ateratzen, biztan da, eta? Hori da, berena, azken finean ez aldez horretik ez jakitea sobera ze galdetua izanen zaizun eta egitea. Zein dira zuen Arrisaldak dituen osagaiak?
osagaiak hainitzak dira, gomitak, kronikalariak, ekipa teknikoa ere, nola ez, zehaztu behar denaz, eta hemen bezala funtsan nahi barin bada egin saio bat, behar da ekipo tekniko oso bat. Eta bai, gero emankizunka, 3 gomita kultural bat, gero gehiago behar ba elkarte mundutik edo funtsan Ipar Euskal Herriko gizartetik egitasun ezberdinak orkestuko dituen pertsona bat, aditu bat, nahi baitu norbait, baduena alimen berezi bat tematika baten inguruan, eta ero badugu ere kronikalari ekipa oso bat, bakotsa bere gauza ezberdinekin, zan daitezke kronikak bideo-jokoei buruz, dantzari buruz, baina baita ere badugu marrazkilari bat, sukaldari bat, eta funtsan augustiarekin saio bat ateratzen dira. Eta ze ibiltzen zarete, beti telebistan ibiltzen garen bezala korrika eta presaka, edo subaxuan eta maitasunarekin? Depende, astez-aste aldatzen alda hori, santoki guztietan bezala. Baina, bai, saio baten erabaitea aintzinera beti izan daiteke tensio sortzaile edo, baina lortzen dugu aintzinera maiten. 89. saioa egina duzue, beraz, 100. egin behar duzue? Zabatu behar dugu oraindik 89. Egiteko dago oraindik. Eginen dugu. Orduan oraindik ez zarete 100 iritsi. Baina ja prestatzen ari gira 100. Eta hori izanen da. Berezia izango da, 100. hori? Bai, 100. berezi bat prestatu dugu, nun behar ba beste ahisaldei konparatuz, saioa gai nagusia izanen da ahisalda, berez. Beraz, emanen da parada jendeari bai galderak pausatzeko, ahisaldari buruz, galdera gisakoak, galdera gaiztoak nahi duten guzia, piskatera atera gira funtsan, emankizun bat hola egiten delarik platoan, aski fite bilakatzen da gure artean gelditzen gira, gure espajuan, hor pixka joan gira kanpora eta galdetuz jendeari ere, ahisalda ezagutzen duzuia alde batetik eta bestalde zer jozue saioaz. Hori musika ere izanen da, zuzenean, eta ere joan gira beste animatzaile batzuen gana, pixkat ulertzera edo ikustera zer joten ariketa bereziuntaz dena galderak pausatzea norbaiti, eta hoi guziarekin, osagai guzioiekin saio berezi bat aterako dugu. Ongi ez da? Oso ongi. Bai. Zuri deitu dizute? Zuri ez dizute deitu? Niri ez deitu. Oraindik ez behintzat. Bai. Zuri bai? Edo deituko dizute edo... Esaten alda? Bai. Berba sorpresa da, bai. Gero enoen sortu nahi tentsiorik Ez lasai, bestela ere baitugu tentsioak gure aldean, ez kezkatu. Bai, egin dugu elkartzketa txiki bat. Bai. Egin dugu elkartzketa txiki bat eta agertuko da. Bueno, ze ondo, ez da? 100 saio egitea, horrek esan nahi du bideo honetik zoaztela, eta gonbidatuak, eramaten dituzuen gonbidatuak ere, zagarria direla, ez da? Bai, ze azken finean, astapenean behar pentsatzen alda, zaila izanen da, astez-aste, hainbeste pertsona biltzea, baina horzen gira alere gure Euskal Herrian badirela, gertatzen direla gauza batzuk, eta badela jende aktibo bat, eta lortzen da egiten, eta gero beti bada gauza hori, musika taldek ateratzen dituzte diskak urtero, urte guziz, beraz beti bada parada ere basegitzeko artista batzuen evoluzioa edo elkarte batzuen evoluzioa, beraz hori bai. Hemen badugu zerrenda bat ez, 3 ditugu zehazki. 3, Pirritx eta Porrotx, Amets Arzallus, Chill Mafia, denetarik gonbidatzen duzu. Bai, eski da hor ikustea lista horretan, pertsona aski ezberdinak dira. Bai, hori da gozoa ere ez dago aukeratzerik, ze pertsona guztiek zerbait gaiteko, denek gaiten dugu hori baina egia da, eta bai, izan arlo kulturalean edo zesparutan, badira hainbat pertsona gonbitatzeko. Eta Josu, zein da orain arte lortu ez duzuen Euskal famatu hori? Euskal famatu hori, egia ejan ez dugu sobera pentsatu honi. Bada norbait deituta ez? Beti baietz. Beti baietz esaten dizuet ez zuei? Hori ez? Ez, baina gero egia ejan, ez dugu astirik ere pentsatzeko jendeak ez egin duena, ze jende batek jaten badu ez, baina ondokora pasten zira eta pentsatzen zu, aintzinekoa bestaldi bat esriatuko dugu. Beraz, hor baitez bada ez finkorik. Eta arrastu hau utzi dizun elkarrizketaturik? Hori izan dira, elkarrizketa zinez politak, adibide bat emaiteko edo Lorentza Beiri, Euskal Preso politikoa aterazelarik, justu aterata gero ukan ginuen platoan, eta hori izan zen ere aski emoziona gajia, hori urte baino gehiago pastu eta gero hori zaitea berehala, eta ipatzea bere bizipenak kartzelan eta guzti hori aski monumentala izan zen bai, adibidez. Kolaboratzaileak aipatu dituzu, esan dezakegu beraiek direla Gatza eta Piperra? Bai, eta batean irregularki heldu diren, bakotsak
ekartzen du bere gauza, eta ere ajeman bat pixkat sortzen da, bai ni eta haien artean, adibidez niz bat ere bideo joko zale, bainan, badugu norbait duena aipatzera bideo jokoak. Eta nire ustez pixkat desfase hori, ni mundu hori ez du bate benperatzen. Hori Jon Peli Etxeberriak egiten du, ezta? Jon Peli Etxeberriak egiten du, bai. Eta ni adibidez niz bate mundu horrekin mundan aditua edo zale, baina nire ustez desfase horrek egiten du, sortzen dela gauza polit bat edo hori, eta bai, gero bakotsak astero hori zaita pertsona horik zinez ekarpen polit bat da, bai. Gaineran, nahastu egiten zarete, ezta? Txoko baten elkarrezketa egiten ari zarete, gero beste aldetik beste norbaitek zerbait esaten du, eta hor, ez da, ez? Hori da polit ere bai, sehatzen gira albezain bat, ez bada beti lortzen, baina sehatzen gira bai albezain bat, bakotsak nahi badu sartu elgarrizketan, sartzen alda, edo nik galdetu, eta zuk zer jozu hortaz, nik hori diot, eta hori da polita funtsan. Ez bakarrik gelditzea ni eta gomita, eta gero zure tartea baduzu, beraz zuri, sehatzen gira pixkat nahasten bai. Jon Peli Etxeberria, Maili Sarasua, Amaia Kastorene, besteak beste, hartzainik baduzu ezuek? Hartzainik baduzu ezuek? Ez. Ez duzu hartzainik? Ez, ni izan beharko nindaike, baina ez dut. Ez. Baizu izango zara, noski? Hartzainik ez, baina bestenaz jendeak jango luke kopiatzen duzu. Hori da. Hori da. Ez dute kopiatzen. Zuzara makili gabeko hartzaina, ez da? Bai, hori da. Bueno, nolakoa da Euskal Hedabideen egoera, iparraldean? Euskal Hedabideen egoera, galdera aski komplikatua da, ejango nuke bautela ere leku aski zentral bat, izan adibidez kanaldudek, piskat bakotsak betetzen du ejol aski zehatz bat, kanaldudek adibidez ez du ejolik betetzen albisten aldetik edo zuzenezko, edo eguneroko segipenean aktualitatearena, atik irratiek, Euskal Irrati eta Euskal Irratien sareak argiki hori segurtatzen du, baditugu ere idatzizko komunikabideak, beraz panorama aski aberatsa dela ejango nuke numerikoki, editorialki berba ezain beste, baina hasteko numerikoki hor dira komunikabide zinez ezberdinak eta bakotsak bere ejola betetzen. Eta gazteen gana iristeko, orain urrena hemen izan genuen Asier Sánchez, EITB-ko albiste egiteko lankidea eta haiek bide berriak ari dira esploratzen, esaten dutelako, belaunaldi gazteak ez dutela telebista ikusten bat ere, eta albistegiak gutxiago, eta ez dakizuek lortzen ote duzuen konektatzea, zuena bada berez lortu berko lukeen saio bat, ala? Ustez gero gazteekin konektatzeko ez dakit ezpada saiatu behar den aldatzen edapen modua edo telebista den arazoa edo irratia edo molde zahituak diren. Gehiago dira eduki edo formato batzuk proposatzen zaie gaztei, hurbilduko dira. Ustez hori da beti garrantzitsuena bizan eduki, formatu eta doinu, eta gero jendea din behar bada, dinen da. Baina gero irratiaren zat, adibidez, ustez autoak existituko direno. Irratia horregongo da. Irratia horregongo da. Eta iparraldeko eta hegoaldeko hedabideen artean, elkarlana eskaz da? Hori posible da, edo guk badakit kanaldudetik 11 telebistarekin hainbat alditan elkarlanean ibili girela, izan manifestaldi batzuen segipenaren zat, baita ere eduki partekatzearen zat, bidez musika zuzenean saioa baikan edatua dena ere kanalduden edatua da, beste saio batzuk, beraz elkarlan bat beden bada eduki trukaketaren aldetik, beti gehiago izan daitekena, baina beden bada zerbait. Eta lehen esan duzu, kalera galdezke egiten gozaretela egungarrena ospatzeko, Arrizalda ezagutzen duten. Zuk badukazu sentsazioa Arrizalda jendeak ezagutzen duela? Egia jan depende. Depende eta pixkat kontraintuitiboa izan daitekez. Hain batean, ustez adineko pertsona haien hitzek edo hurbilekoek ezagutzen dute, ez da bakitean ibiltzen naizela, baina beste batzuek ez. Eta hatik pixkat adineko pertsona batzuek, hori gertatu izan zait, batzuek hurbiltzea, eta zira Arrizalda, naiz Arrizalda. Begiratzen duztia Arrizalda eta beste batzuek. Gero tamainaren edo kopuruaren aldetik, ez dakit baitez bada bizikia handia den, baina beden zeitxo baten ustez. Ezagutzen ez duenarentzat guk badugu lagin txiki bat, hau da Arrizalda. Eta gabon, guze, ongietorri Arrizaldara. 92 garrena dugu gaurkoak, eta 92 garrena lizbikaina izanen da. Barkatu, lekun berriko maho feiratik berri batzuk baitugu, bere ala bagoaz horiain ikustera.
Berriko buru beltz majo feira izigarri ongi iragandela ekan digute antolatzaileek. Nik uste dut iparralden, konkretuki, bombazo eman nuenekoa izan zen EHZ-etan, bai, hortik aurrera, baten lapurdi erdik izan zen nindu. Lasatu behar da. Sobera bitxida. Etxibekiak eta zer nahi egin. Ez dizte guartzen zeiten duz. Hori usaintzen jendek bi gauzei pentsatzen dute. Ikanera, pixkat. Bat hori pentsatzen jendek. Desektetan erabiltzen den beste zerbait. Eta... Almendrak. Bai, biziki ongi, hori. Oroak, badira bost familia lantzen ditugunak guk hasteko gure eskolan. Akrobazia. Xabi, dantza gu baino beto egiten du. Bai, ondo, Festa politiak antolatzen dituzue. Bai, saiatzen gira. Hori da, zuzenezkoa behartu azira egitea zerbait. Hori da, esate izutenean dantza, ba, dantza. Bai, egin. Hori da. Jon Artano, geltokiak ingo ditugu? Egingo alditugu, ba. Horta etorri gara eta. Prest? Bai, guazen. Prest duzu? Bueno, aurrena itxasuko gaztetxea aukeratu duk. Bai. Joaten alaiz, noiz arte gaztetxean? Bai, ez dakit. Ia laste gutziko. Oraindik bai, ala? Bai, oraindik bai. Eta zer da gaztetxe hori? Gaztetxe bat, funtsean eskola bat da, ejango nuke, alere eskola bat edo hainbat gazteren biziaren ustez fase importante bat edo fase, bai, hezkuntza fase importante bat da, bai politikoki, bai kulturalki, bai soziabilizazioaren aldetik jendearekin. Eta orduan, bai, ezin nuen unatdin aipatu gabe itxasuko gozoki gaztetxea, beraz, bai, hori. Herri mugimenduek generalean uinek bezala goraldiak eta beraldiak izaten dituzte, eta batzutan bitxetan, da beste batzutan motelxeago, eta itxasuko gaztetxea gaur nola da? Bai, ustezu bizikuntza portatzen da, laste 35 urte urrena ospatuko du gainera, beraz, bai, atope mementuz. Eta ze ematen dio herriari? Herriari ze emaiten dio. Zuei esan duzu, gaztei hezkuntza ematen diela? Bai, ustez egiari ere hezkuntza zerbait emaiten du edo betetzen batzutan utxune bat utzia bai kulturalki edo pixkat izan daiteke gaztetxe bat pixkat kaineroagoa edo batzutan pixkat muitu behar badira bauzak edo bauzak pixkat irauli. Bai, hori da. Ustez aski importantea da hori. Beraz, itxasuko gaztetxe aurreneko geltokia eta bigarrena Donianen. Bai, Donianen, funtsan, polita da galdera horiek pausatzea, ze pentsatu gabe, hori bururatu zait, amatxiren pisua, Doniebane loitzunen, bazen dago, mementu gozoak pastu niturako, gehien bat gaztetan, eta ez da egit, bai, usainak eta behiz ditzaizkit burura amatxiren sukaldearenak, beraz, hori. Eta sukaldea eta amatxi beraz gain, edo ze maiztasunekin joaten nintzen Donibanera? Garaian hori zer, ateraldia, gara baitu portura joan, gero amatxinetxen bazkaldu, gero atera, ibilanditxo bat egin, behiz behar bat txaskaria amatxinetxen, txartu haintzin, behiz dian, eta hori. Eta gaurten egunen ere joaten alaiz? Gutiago egaiteko, joan behar niz gehiago. Zine baiten dut gehiago joan izela. Ederki, beraz itxasuko gaztetxea, eta gero Donibanen egin dugu bigarren geldialdia, amatxiren pisuan, eta bueltan itxasura. Bai, behiz ere itxasura. Lehen ikusi hau dantzan, suelto. Bai. Eta itxasuko dantzakela aukeratu duk. Bai, hor ere, ene ustez, bizian, ene fase importante bat izan da, hor ere, eraikuntzaren aldetik, biziki importantea izan da itxasuko dantza taldea, han ikasi ditu dainiz gauza, Euskararen ere sustapenaren aldetik biziki toki importantea da itxasun hori, eta... Beraz ez da soilik dantza? Ez dantza, laguntasuna initz, besta initz, aski luzaz irauten baduzu, amasti urte arte dola, beste dantzarekin beste mundu bat ere deskubritzen duzu, bai bidaien aldetik, bai besta, bai lagunak, eta Euskararen zatere. Eta segitzen du dantzan? Ez, dantza utzia du. Eta hori zergatik? Hori zergatik musika deskubritu nuelako gero, eta musikan aritzea ere. Bai, etzekiat bi hauek galdetu behar aldiezu, musikaz. Galdetu. Nik badakit, arrizaldaz gain, beste programa bat ere egiten duzu, Kanaldu den. Bai, kanaldu den esteka. Bai. Eta hori rapari buruz edo da. Rapa eta hip-hopa eta kultura hori da. Bai, justu abendoan edo jamaitu ginuen lehen sasoina, 6 atal atera ginuen eta helburua sinplea da, funtsan argitan emaitea eta pixkat
ahalaz pixkat konektatzea ere Euskal Herri osoko, beraz bai iparralde bai hegoalde, jap eszena eta beraz deskubritu japlariak, joan haien gana, filmatu gehien zuzenezko jap sesio batzuk, eta hori edatu. Beraz, musikak atera hau dantzatik, baina ez estekak. Esteka programak gero etorri dek. Bai. Ik beste musika klase bat egiten duk. Ere bai, musika munduan ibiltzen niz, dorazen bait urte orain bai txaranga munduan, eta ero metalan, ere metal munduan ibiltzen niz ere. Baliatu zakartea propaganda egiteko, ez? Bai, besigitu Fast and Furious taldea, kalitatezko metala entzuteko parada izanen da. Ederki jauna. Beira, geltukinatiko hasita azkenean kontzertua. Ona, musikan amaitu dugu. Bai, azkenean kontzertua egin dugu. Nola esan duzu? Fast and Furious. Hortxe, gelditu da. Fast and Furious. Bai, hori da. Jon Artano, mila esker. Kanaldudeko Arrisalda saioari buruzari gara hitz egiten, baina ez dakit Josu dena egia esan ote diguzun. Eta horregatik onena izango da beste norbaitekin kontrastatzea, kontatu diguzun guztia. Amaia Kastorene, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Amaia, zuk parte hartzen duzu, Josuk aurkezten duen Arrisalda saioan, zenbat denbora daramatzazuzuk? Arraztak 2 urte beteko ditut, Arrisaldan. Eta 2 urte horietan, nolakoa izaten ari da Josurekin lana egitea? Esan egia, nolakoa da Josu lanean? Josurekin lan egitea plazek bat da, plazek hutsa da, egiazki gainera. Ez baina super gustora lan egiten dut berekin, eta eroso jartzen gaitu beti, umore asko badu, egiten dugu asko, eta horrez gain nik uste kazetari biziki fina da, eta lanearari naizelain ere sukaldean plazerekin entzuten dut bere elkarrizketak eramaiteko era, eta gustatzen zait asko programan parte hartzea. Amaia, zu sukaldean ari zaren bitartean, aukera izaten duzu elkarrizketa segitzeko? Bai, ni egoiten naiz soko batean eta programa guztia segitzen dut bazter batetik, eta egia ezan plazera da eta askotan ejaiten diot gero interesgarria zirela elkarrizketak, eta nik ere gozatzen dut lanean ari naizen bitartean entzutearekin. Eta, zure errezeta prestatzen ari zarela, gero tartekak galderak ere egiten dituzu, edo zuk ere zerbait esaten diozu zure txokotik, edo nola izaten da hori? Itza emaiten didalarik, bai. Bai, batzutan erreakzioak eskapatzen dira, baina batzutan Josuk iritzia galdetzen dit, batzutan ez jaiteko ez dutalarik ere, bai. Baina, sartzen hau batzutan elkarrizketetan. Josu, 2 urte, esan du Amaiak, zerbait ona izango du, 2 urte baldin badara mazan, nolakoa da Amaia? Hor jadanik biziki gisakoa, erantzun biziki polita, salde hor Amaia. Eta Amaiarekin ere bikain biziki natural funksar, eta hori da importanteera, ustez izan kamara intzinean edo kamara gibelean, aheman naturala, eta beti nik asteko badakit beti untsa pastuko dela, eta ezin dela deus gertatu edo ez gauza gertatua intzinera aterako dugula saioa, eta zori bikain. Eta Josu, orain, esan egia mesedez, Amaiaren platerak oso itxura hona izaten dute, telebistarako oso pompoxoa dira, baina zaporez onak dira? Egia, bai, ze gainera Amaiak badu gaitasun ikaragarri bat, da egitea errezeta batzuk, osagai batzuekin ez duenak bate, edo ez baita ezpada gustuko, eta alere emaitza gustuko dut, beraz, Amaia, zait magikoa zira, Beraz, bai ez esango du. Bai. Horregatik jarraitzen du. Horregatik jarraitzen du. Josu, Amaiak esan digu, baduzuela saio bukaeran argazkia ateratzerakoan olako txiste bat edo keinu bidez edo zerbait. Bai, ez dakit, ez da baita ezpada gauza bat idatzia intziretik, nik ez dut suportatzen edo ez dut lortzen egiten argazki normal bat saio bukaeran, beraz beti saiatzen iz egiten ekarpen bat, ekarpen estetiko bat. Adibidez? Adibidez, ez dakit, gordetzen, edo ukaiten gorputzarekin olako posizio bitxi bat, edo naturala ez den guztia saiatzen iz hor egiten. Hor egiten? Bai. Aizu, Amaia, ikusi alduzu Josu musikari fazetan, edo bere kontzerturen batean izan zara? Bai. Josu ikusi dut musika mota asko jotzen, edo kantatzen. Bai, eta musikari ona da ere baita. Zu bere kontzertuetan izan zara, Josu giro gehiago jartzen du oholtza gainean musikari gisa edo platoan elkarrizketa zaila gisa? Uste dut ezin dela neurtu, bi gauza diferente dira, baina ikusten da publikoan aritzeko gizona dela eta bietan lortzen du bikain.
Orain Laster 89garrena, eta gero 100garrena etorriko dira. Zu gonbidatu zaitu 100garrenera ospatzeko? Ba, gonbidatu nau, baina ez dakit oraindik zertaraz, eta bere deia itxaiten dut badu 3 egun. Sorpresa. Pastiza berak prestatu beharko du? Ba, sorpresa izanen da. Amaia beti sorpresa baite ditu. Beti sorpresa. Bueno, Amaia Kastoren, plazera handi bat zurekin hitz egitea eskerrik asko, eta ikusiko zaituztegu Arrizaldan. Ea zer prestatzen duzun urrengoan. Bezarkada bat, ondo izan. Ondo izan, aio. Nik uste dut, Josu, nik uste dut pixkat jelos dela. Eta nahi duela, 100garren saiora nahi duela jo. Bueno, hori... Moldatzen algira, Hori konpondu dezakegu orain jolas batekin, edo lehia batekin behar bada. Zer batzutan da jolasa, baina azken aldi honetan joko ere bihurtzen ari da, lehiaketa bat daukagulako etxe honetan, Zirzart, Jon Garate! Jon! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Ondo? Egia, hortxe dago. Bai, hemen gaude, ja, kolokatu geha danok, falta da zuek etortzia. Gaur lehiaketa behar dugu Zirzart, berezi bat ingo dugu. Beti bezala Xabi eta Maelen arteko pike hori bat dago, baina gaur ingo dugu baita ere, hemen, hegoalde, Jon eta Xabi, eta hemen jarriko zate, Josu eta Maielen iparraldeko. Gunon, Xabi hemen, eta Maielen eta Josu hemen. Gorra, tokatu zeiguk, Labur nola dena kontua. Bai, Zirzar da jolaz divertigarri bat. Ematen irabaziko dio. Bai, irabaziko zue. Zirzar jolaz divertigarri bat, azkar 10 minututan ingo dugu, bixi izena lehorti dator. Zirzar, eta lehen da bizi, esan dugu, 2 pike daudela, batetik iparralde, egoalde, gaur hau ingo dugu, segertatuko da. Baina bestetik, Xabi eta Maialenen arteko lehia hori ere badaukagu. Dena batera. Sartu markagailoa, orain arte kontua nola daude, Xabi remontatzen nahi da, 12 eta 21. Baina tarteak gero ez txikigoa da, Xabi. Remontada, Bai, ratxan dago. Eta gaur gertatzean oin ikusiko dugu. Azteko, eskua gora danok, Rafaga, Zirza! Publiko bat! 2023 geroztik denak irabazi ditu. Egia da, bai. Ia pilota partida ez den gaur amaitzen. 3 jarraian, gaur ikusiko dugu. Lehen da bizi, aurreneko probarako aukeratu erdezue, bikote bakoitza kolore bat. Zein nahiago? Berdea? Berdea. Vale, berdea zuentzat, ez ireko indik eta urdina zuentzat. Eta hasiko geha zuekin. Kontua da, ez irekin. Esplikatuko lehen da bizi. Markagailu bat jarriko dugu hemen prest, 30 segundukoa, eta hor gai bat agertuko zaizue. Adibidez, Euskal Herriko musika taldeak. Orduan, 30 segundutan, alik eta talde gehien bota behar dituzte. Vale? Orduan, markagailua mesedez, Iurritako lankideok sartu, markagailua hor, txoine, kontagailua sartuko dugu hain, ireki mesedez, Xabi, zein tokatu zaizue, Ego Euskal Herriko udalerriak. Udalerriak, bale. Ba, ni jongo naiz ordenak esaten, eta hasiko gea, bale? 1, 2, eta denbora. Xabi. Hori jo. Jon. Kaskante. Zaraut. Jon. Getaia. Zumaia. Deba. Iruña. Mutriku. Xabi. Sus. Usurbil. Jon. Andoain. Xabi. Jon. Basauri. Donosti. Jon. Getxo. Xabi. Algorta. Jon. Gasteiz. 5 segundu, Xabi. Bilbo. Jon. Leutio. Eta Xabi. Loiu. Oso ondo, hortxe gatua. Emeretzi herri. Loiu. Erraza ematen du, baina ez da inerruza, Bai, bastante ondo moldatu zate. Loiu herria da. Bai, noski. Loiu herria da. Maialen, ze, daukazu neikoa 21 edo? Nik bada ez bada. Goran mundu guztiria egitea, ze atlasa dan hartuta. Bagoaz join zuekin, kronometroa prest, eta okatu zaizkizu zuei. Ba, bikain. Bai, Ipar Euskal Herriko udalerriak, ondo aukeretu dituzu koloreak, Ba, denbora prest. Bagoaz, Maialen? Endaia. Donia Leoitzune. Biriatu. Itxasu. Urruña. Kambo. Azparne. Luso. Ziburu. Bidajai. Baiona. Doñane Garazi. Bidarte. Isturitze. Angelu. Maule. Arrosa. Apagatze. Iruri. Irisahi. Lakarra. Azpagne. Gamarte. 3 segundu. Hostia. Josu. Osatu bai, jalere. Bueno, oso ondo. Bueno, ez da azken hori izan dira. Irabazi diezue, asmatutako herri horiek orain puntu bihurtuko dira. Bale? Orduan, bai, zuek aurretik gatu zate, markagailua mesedez, a ber, rekontua nola gatu dan, 19 zuek eta zuek 23. Oso ondo, zuek aurretik, eta bigarren probaragoaz, Rafaga, Zirza! Zirza!
Publiko bat! Oso ondo, oain, beste jolaz ezberdin bat ingo den zuekin hasiko gea, Xabi eta Jon, eta sartuko dizugu lehen da bizi, argazkia sartu, bagoaz ja. Eta galdera botako dizuet. Argazki honetan agertzen dira Tolosa eta Goizueta. Eta galdera da, bi herri hauetako... Zein dago iparralderago? Zein dago iparralderago? Tolosa edo Goizueta, iparralderago zein? Bai ez da? Baina... Zein esan dezu, Goizueta. Goizueta esan du, Mesedez sartu erantzuna. Ona. Oso ondo. Hemen jendia platoan atzen jendia buruakin nola. Bai, oso ondo. Zan erresa baina ondo. Oin, galdera zentzako da, Josu eta Marialen. Sartu mesedez bi herri. Sara eta Azparne. Iparralderako zain, galdera beti berdina da. Bai, ni ustez ere Azparne. Azparne. Bai, errez. Zalantza dago, edo ez? Zalantza beti, ez da inerresa normalki galdera, baina Azparne. Bueno, ikusiko du puntua balio honek. Erantzuna sartu mesedez. Bai, oso ondo. Bai, danak ere gutxigatik dira, baina oso ondo agizate. Zuentzako hirugarrengo aukera. Sartu mesedez argazkia. Espeleta edo Mungia. Zein dago iparralderago? Gutxigatik dira danak, Errexik ez dago. Mungia itxasotik bertan zidak, Bizkaiako leitik, Ja. Baina etzeki. La trampa izangoek, trampa okikoek. Venga, esango jau Mungia. Bai, erruen ni bota bestera. Ez, venga, Mungia. Mungia, zabantzekin esan du, Sartu mesedez erantzuna. Oso gutxigatik, bai. Ez que hemen jendeak egiten, harrituta egatzen, danak gula. Bai. Harrituta. Haupa Jon Artano. Haupa. Bai, abizen esan. Eta bukatzeko, azkeneko aldera zuentzako da, Josu eta Maialen, sartu argazkia. Azpeitia edo Azkoitia? Iparralderago zein dago? Buah. Hemen harrapatu? Bai. Nik uste dut Azkoitia. Bai. Eta Josu zure ustez? Nik ere berdin garen nuen. Bale. Azkoitia esan dezu, Baina oso trampa da, Bai. No, danak zian, nola zaiak? Puntua balio zuten galdera hauek, Mesedez, sartu erantzuna. Epa, Azpeitia! Luisek baiet esan dit buruarekin. Hemen jendia, txibatzen zaiatzea jendia, eta gero idei ez tekik horrek. Eta gero, beira, gaze gertatzen den. Bueno, markaila mesedez jarri, nola gatu hain asuntua. Puntua bakarrik. Noski, Lanzai Jon, oin zetorre gustatzen zaikena. 21 eta 24 zuek aurretik, baino badakizu hirugarren proba datorrela eta hemen erabakiko dela bana. Horri, esaz, erretu alperrik. Lazai, Rafaga, zirtzat! Publiko bat! Ondo, Josu, hau da esate geruna urrezko galdera doratua, honek 5 puntu balio ditu. Beraz, hau irabazten dunak, 5 puntu gora, edo ez badezu asmatzen 5 puntu bera. Beraz, honek erabakiko du guztia. Eta, bai, pulsagailua behar dezu orain, eskua denokatzean jarri, iknik, galdera. Balimakigu... Ni galdera irakurriko dut, eta gero bat bita hiru esan dagoan, lehenago ez? Pulsadore eman eta piztutzen nahi erazatuko, bale? Lasai izaten du honek, lasai, ikestek izera. Bai ez balimaz ikestek emango eta ikestek izera horren ondo negotea, egunero, Zer izate, estrategia prestatzen? Ba, hombre. Vale. Bueno, ba, estrategia Maialen, hemen pentsatu du zerbait, Bai. Zuek, a ber. 5 puntu batik, hemen erabakiko da guztia. Galdera da, zer dute komunean ETB-ren lehenengo emisioak, 1982koak, eta Kanal Duderen lehenengo emisioak 2000 urtekoak? A. Ikurrina bat ageri dela bietan. B. Antena bat ageri dela bietan. Edo C. Platoan kortina zarrak ageri direla bietan. 1, 2 eta 3.
Emandakoa! Bai, Xabi, ondo eman ere, Emandakoa! Jota, hautsi maia! Zuek ez, Naita ez diozu eman. Erantzuna ez hautzen dugu eta bakigu trompatuko ziztera. Hori da. Bale, bueno, a ver. A o B. Eta nik Jonen programa honen izaera ezagututa, eta espeletarekin egin nahi izan diguten trampa ikusita, ni B esango nik. Orduan. Berak nahiko dik guk ikurrina esatea. Nahi duzu gure iritzia ematea? Berak nahiko dik guk ikurrina esatea. Nik ez dakit zenik eman dio pulsadorea, Jonek ez du ezer nahi. Ikurrina errexik irutzen zaiak. Antena, orduan. Gure iritzia ez duzuen nahi? Gure iritzia ez duzuen nahi? Hola, guk ez dakigu, baina gure ustez, Z. Zuzer duzu. Nik Z esango nuen. Z? Bai. Bueno, hor komodina, laguntza horre onda. Zuen ustez, Xabi eta Jon? Milu zen ere trukakia aukera iristen denean, inork ez du aukeratzen trukakia. Ba ez dugu nahi, Maialen, trukakia. Beraz? Beraz? B. B. B da antena. A izan daiteke, baina... Baina, B, esan duzu. Ze baldin bada punto beragintzat. Bueno, ikusiko dugu. A, B doze, ikurriña eta geri da bietan, antena... Jonek esan du B. Eta zu? Antena, bai, B. Eta zu ere, bai. Bueno, B, antena ageri alda bietan, mesede sartu bideo eta... Antena, ez Xabi? Bai, galdu naiz, sartu. Antena, zio, hor, antena! Oso ondo! Bueno, zer da, hau. Xabi! Xabi! Jonek esan du, Bai, baina... 2008 hartan hori esker. Laugarrengo partida segidan, Xabi girazten duran gaur Jonen laguntzakin. Hau ikera garria da. Bueno, falta zaigu saria, zer ez dezuen irabazi eta zuek zer irabazi dezuen jakitea. Gaur oso sari hona zan eta goxu ere bai. Salda. Zer? Salda. Salda altzan. Ez, Euskal Pastela! Ze ona! Oso ona! Ez da, zuentzako ikurriñak inen. Oso ona. Agur. Oso ondo. Aupa, eskerrik asko. Oso ongi. Bueno. Oso ongi. Bakizu, Jon... Hori gero jateko. Denontzat. Gero jateko. Bai, zorionak, Zorionak, Bai, zorionak. Bueno. Josu Gilen, beste galdera bat. Nun ikus dezakegu Arrisalda? Zeren, esan dugu iparraldeko emankizun bat dela, baina Xabik esan du bere etxetik ikusten duela. Guk askotan ikusten dugu, Arrisalda, bai? Azken finean, deskubritza ditugu toki batzu nun jendeak ikusten duen Arrisalda. Eta berez, gure webgunean, kanaldude.eusen. Gero baita ere TVPI katean, hori Ipar Euskal Herriko Akitaniako kate bat, ordu bat Euskaraz dago egunero, eta Arrisalda pasten da ere regularki. Eta bestalde ere uste, Erlo Telebistan edatua dela Arrisalda batzutan, baita ere garai batez 28 kanalan Tolosaldean. Beraz, badira kate batzuk nun ere bai diren eduki partekatze hitzarmen batzuk edo. Beraz, Segur ikusleak hien etxetan mirako iluz Arrisalda ikus dezakete ere. Eta Fast and Furiousekin kontzertu bat ematera joatea izenean, egoaldera tokatzea altzaik. Ai, Arrisaldako aiz! Ez, mementuz kontzertu gutiegi baita dizuko Euskaria, beraz, esperientzia hori bizitzeko deitu Fast and Furious egoaldera ere. Oso ongi. Eta metala esan duzu dela, ezta? Bai. Hori da. Ongi, oso ondo. Josu Gilen, zer esanen diogu jendeari kanaldude piztu edo Erlo Telebista piztu eta Arrisalda ikusteko? Arrisalda ikusteko, funtsan eduki eta gomita ezberdin hainitz, eta ez da importanteena berba doinua, edo doinu ez sobera formala, eta hor saiatzen gira izaiten albezain pikante eta betan ere goxo eta informal. Josu Gilen, Arrisalda saioko aurkezlea, eskerrik asko etortzeagatik. Beti telebistan ikusten zaitugu eta gaur hemen. Eskerrik asko bisitagatik. Ondo izan, ondo ospatu egun garrena, Egin. Ea pastela hundiago bat duzuen zuen. Hori da. Jon Artano. Urrungo azterten. Eskerrik asko, Bai, ongi izan. Oso ondo. Eta, Xabi, ze utzi behar ditugu, ben bi pastelekin? Horretziko ditu, Maialen, egia esango dizute, baina moratu dira dut. Lehenkoanen berdine, alako gogoerekin ematen diot. Oso ongi zoa, Xabi. Begira zen marka hauka da hemen, Oso ongi zoa, Xabi. Eta jendeak agian pentsatuko du uzten ari naizela, baina ez. Irabazten ari da. Ariz Gamboa, Arratsaldeon! Arratsaldeon, bikote Arratsaldeon ikusten zule guzti hoi. Arratsaldeon, Xavier. Ozer esan beharko dut.
Bai, arratsalde ona arira izaten, aritz, ona, bai, emankorra. Bai, ez dakit, ubelduraren bat edo aterako mentza. Bai, hori da, bai. Ikusi? Bai. Ez dakit, ze gertatu den? Badakizu nola zirzarten sekulako saltxa daukagun, ez da? Maialen eta Bion artean, eta mandiot sekulako gogoarekin, eta hemen ubeldua daukat eskuan, bai. Aritz, zuk oraindik ez duzu parte hartu, zirzarten? Ez dut zirzarten parte hartu, karo, han egon beharra daukat horretarako, ez dakite teknologia hauekin egin zitekeen etxaldetik eta bertara edo, bueno, ez dakit hori zuzendariari utziko diogu, baina tira, presnago, jokatzeko. Ostegunen batean, nire habilidadeak erakusteko. Aritz, zu ostegunetan etortzen zara, ez da? Ni ostegunetan hurbiltzen naiz, alegia biharran egongo nauzu. Zer dio zuzendariak ostegunen batean bai? Egun batean agian baliatu dezakegu. Bale. Mira. Urrengo ostegunean, biharrez, urrengo ostegunean, Aritz Gamboa zirzarten izango. Zirzartagoen urrengo ostegunean behintzat? Eta nik aritzekin nahi dut, Nik, hori nik eskaera bada. Nahi dut, Pero ikusiko dugu, Jon Garatek zer aukeratzen den, baina, bueno. Ira, Aritz, gaur zer erakutsi behar diguzu. Ez dakit Xabi hori oso aukeraketa ona denik, Ja. Baina, tira, erakusteko badaukat hemen. Erakusteko badaukat, ze gaur gauza bitxi bat gertatu da hemen. Naiz eta neguan gauden, eta bereziki egun hauetan izotz egunak diren ikusi zazu hemen nire ondoan zer daukadan, ea erakusten dizuedan, eta bai, ikusi. Ea badakizu ez zer den hau. Hori artilea? Artilea, bai. Artilea moztu diozuei ardiai? Oski. Hau, artilea moztu berria, pentsazazu, ze izotzak ditugun, eta moztu berria, eta orain erakutsiko dizuet ez nabilela gezurretan, ze hemen aldaketa batzuk eman dira etxaldean, ia ikusten duzuen. Zuen begi finek ia antzematen duten ze gertatu den. Hoxe. Bai, pelukenetik patata. Kaxkak daudela, gaixo. Bai, soilduta. Esan nizuen, oraindik erditzeko ardi batzuk bagenituela, gutxi baziren ere, hoiek hemen dauzkagula barruan, eta beste batzuk erditu berri, hain zuzen ere, hoien erosotasunarentzako eta etxalde honen isolamentuak ematen digun aukera baliatuz, azkeneko ardi moztea egin dugu, edo urteko lehena esan liteke, ze azken finean, aurten maiatza inguruan moztuko ditugu, mendira igo baino lehenoko ardi guztiak, baino dagoeneko otsailean batzuk moztu ditugu. Eta hauek normalean, hala ere, maiatza bukaeran ere moztu egiten dira. Beraz, pentsazazu, ardi hauek, horri ikusi dituzuen horiek, maiatzerako nahiko artile eukiko dute, berriz moztuak izateko. Ikusi, Pentsa. Bira, ze ondo. Ez dakit nik ez duten otzi pasatuko, baina, bueno, tira. Guazen gaurko bideora, Aritz, zer erakutsi behar diguzu gaur? Bueno, aurreko batean erakutsi nizuen mamia bikortu egin behar dela gazta egiteko, eta prozesu hori oso garrantzitsua zela. Hori azaldu nuen, ez dut berriro azalduko, esatea besterik prozesua hor eten genuela. Esan genuela alegia bikor hoiek segun eta ze tamaina zuten, gazura gehiago gordetzen zutela barruan edo gutxiago eta horren arabera, gaztaren izaera mantekosoagoa edo suabeagoa edo gogorragoa izaten zela. Bueno, behin bikorra daukagunean, prozesuaren urrengo pausoa erakutsiko dizuet gaur. Eta hor ikusi egingo duzue gainera, erakutsi bai hitzez eta bai ekintzez. Gaur bikorroien konpaktazioaz hitz egingo dut. Konpaktazioaren ondorioz lortuko dugu matoia edo gaztanbera, alegia gero gazta izango dena, eta gatzura guztia edo ia guztia kenduta, oraindik gatzura barruan edukiko baitu, baina ikusi zazu. Gazta egiteko prozesuan, behin mamia bikortuta daukagula eta bikorra tamaina erabakita, urrengo pausura iritsiko gara gaurko gaia alegia. Gaztaren, hobeki esan da, bikorraren konpaktazioa. Bikorraren konpaktazioaren ondorioz, masa homogeneo bat lortuko dugu, gero gazta izaera hartuko duena. Eta horri matoia edo gaztanbera esango diogu. Gaztanbera horren presioaren arabera, gazta horren izaera definituko dugu. Eta izaera hori definitzeko prentsa garaia iristen da. Alegia, bikorren prentsatua. Eta fase ezberdinetan ulertu daiteke gazta ezberdinen arabera. Alegia, gazta batzuk aurre prentsatu bat behar dute, ondoren
prentsa deitzen den tramankulu batera eramango ditugularik, bertan azkeneko prentsa fasea jaso dezaten. Beste gazta batzuk aldiz, berez, zimitzetan sartuz, bere gravitate hutsez, emango da konpaktazio hori. Prentsa, aurre prentsa edo konpaktazio momentu honetan gertatzen den fenomeno nagusia, gazura askatzea izango da, batetik, eta bestetik pasta homogeneo bat lortzeko beharrezkoa den fasea. Bikorren konpaktazio honekin gazuraren askatzea laguntzen dugu. Prozesu honetan, matoi horrek daukan gazura askatu beharko dugu eta horretarako konpaktazio indarrak lagundu egingo digu. Gainera, ingurunean daukan temperaturak ere lagunduko du, prozesua horrek eragingo duelako barruan ematen den fermentazio prozesua arintzea. Eta horrek ere itzelezko garrantzia edukiko du gazta horren pH-a azidotasuna erabakitzeko. Horrela, guzti hau kontutan edukita, pasta horren izaera definitu egingo da. Gazta onduta dagoenean, pasta horren xamurtasuna, pasta horrek eduki ditzaken zulo edo arrakala mekanikoak, eta bertan sortu daitezken lizunek erabakiko dute gazta horren izaera. Egi bakarraren eazkin barruan, goitik ikusten den azpiko mundua. Konpaktazio hori lortze aldera baliabide ezberdinak lortuko ditugu. Lehena, ontzian, alegia gazta egiteko ontzi horretan emango da edo kuban. Bertan, gravitatearen ondorioz bikorrek konpaktatzera egingo dute. Eta hori aurreneko fase bat izango da. Ondoren, baliatu ditzakegun plantxen bidez, beste aurre prensado bat emango da. Eta baliabide oso importantea da, adibidez, Idiazabal jatorri izendapeneko gaztak egiteko. Eta ondorengoa zimitzetan ematen da. Alegia, molde horietan bertan, gravitatearen eta pisu propioaren ondorioz konpaktazioa ere emango da. Eta ondoren, prentsa bezala ezagutzen dugun lanabesa. Prentsa horrek presio bat sortuko du zimitza barruetan dagoen pastaren gainean, eta horri esker eman diezaiokegu nahi dugun konpaktazioa gaztari. Segun eta ze gazta egingo dugun, hauetako baliabideak modu ezberdinetan baliatuko dugu, eta horren ondorioz gazta mota ezberdinak lortuko ditugu izaera propioa emanez. Hortxe Aritz, izaera propioa ematea, ez da? Ze azpimarratu nahiko zenuke gaurko bideotik? Bueno, garbi dago gazta egitearen prozesu edo parte guztiak direla garrantzitsuak, baina bakoitzak zentzu bat dauka eta ematen dio gaztari. Alegia, esnea mamitzea prozesu importante bat da, eta gaztaren izaeraren parte bat emango dio. Kontua ba, bakoitzean erabiliko ditugun irizpideek determinatuko dutela gero gaztak bere osotasunean emango diguna. Kasu hontan, prentsatzearen garrantzia oso importantea da ulertzeko gazta batek daukan konpaktazioa eta horren ondorioz gazta barruan ikusiko ditugun aspektu batzuk, adibidez, zuloak, arrakalak, lizunak, gazta urdinaren kasuan, adibide gisa, gazta urdinak barruan lizun hori dauka, kolore urdina ematen diona, konpaktazio horretan oksigeno poltsak gelditzen direlako barruan, alegia ezin dela oso estua izan, eta horri esker lizunak toki egokia topatzen du garatzeko fermentazio egoki bat emanez. Edo Idiazabal jatorri izendapeneko gaztetan, edo zuloak oso txikiak dira, edo apenas ikusten ez diren zuloak izaten dira. Horrela, konpaktazioa handia ematen da eta barruan ezin dira lizunak garatu. Bere izaera propioa mantentzen dutelako. Konpaktazioaren garrantzia garai batean prentsak forma ezberdinetakoak ziren, egurrezkoak, harriekin eta baita eskuz bakarrik egiten ziren prentsatuak. Gaur ikusi duzue, tresna eta tramankulu interesgarri eta berriak ditugu horretarako. Aritz, eta gazta guztiak prentsatzen dira?
Bai, gazta guztiekin lortu behar dena da mamia puskatzea, eta behin mamia puskatu dugunean, orduan berriro ere elkartzea. Eta elkartze hori emateko prentsa egin behar da. Prentsa batzutan, esan dudan bezala, eskuekin, eta beste batzutan trapu batean besterik gabe gordetzen dira, eta trapu horretan hartzen dute konpaktazio hori, beste batzutan prentsa batean sartu behar dira. Badaude gazta batzuk zeinek trapu batean sartzen diren, eta zintzilik jartzen diren. Edo adibidez, gaztan bera, gazta ez dela, erronkarin ohitura zegoen trapu batzuetan bikorroiek sartu eta zuhaitzetan zintzilik jartzea. Horrela konpaktatu egiten ziren eta modu lehorrago batean jaten ziren. Beraz, fase hau oso importantea da eta hartzai gaztagileok oso kontutan daukagu, segun eta ze gazta nahi dugun nola egin prozesuaren parte hau. Ariz Gamboa, eskerrik asko, bihar hemen zuzenean izango zaitugu platoan eta bihar lehenbiziko orduan izan bitamina Maitane Ormazabalekin emakume zientzialariak. Eta ondoren gure gonbidatuak Gorka Riko eta Javi Ribero ama jatetxeko sukaldariak Madrid Fusioneko sukaldari berrian saria irabazita. Hori guztia behar, orain eguraldia. Biba gu! Eta biba zuen!